Osakidetzako garbitzaileak hitzarmen duin baten alde mobilizatu dira Hego Euskal Herriko hainbat tokitan. Langileek funtsezkoak direla eta denbora guzti honetan lehen lerroan egon direla aldarrikatu dute, baita lan baldintza duinak eta benetako negoziazioa merezi dutela. Arratsaldeon guztioi, funtsezkoak bagara baldintza duinak lelopean burutu dituzte mobilizazioak. Lab, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deitu dute lan uztea. 11ko lantaldea Bilboko manifestazioan izan da Aiara de Urreta. Osakidetzako garbitzaileek greba eguna zuten gaurkoa, baina eguneko gutxieneko zerbitzuak ezarri dituztenez, bertan bera gelditu da greba deialdia. Hala ere, hainbat mobilizazio egin dituzte. Gainera, protestetan lanera joatera behartutako langileak irudikatu dituzte. Gaurko manifestazioan irudikoatu nahi izan ditugu txinuen bitartez, gurekin egon ezin diren langile horiek lanean daudelako. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dute garbitzaileen aldarriak isilarazi nahi dituztela. Gaurko greba eguna aurreikusita zegoen, nola eguneko zerbitzu minimoak ipini izan dituzten bertan bera eta baliogabetu dute erabat gure greba eskubidea, baina borrokan jarraituko dugu, konbentzituta gaude, tinko jarraituko dugu datozen asteetan baita ere, grebarekin edo greba formatutik kanpo. Bestalde, langileek lan hitzarmen duin baten alde 3 urte baino gehiago daramatzate, baina gaur-gaurkoz blokeo egoeran aurkitzen dela jakinarazi dute. Egoera larria zen jada pandemia estandearen aurretik, lan kargak jasanezinak ziren, eta osasun neurri oso gutxi aplikatzen diete kontrata hauetako langilei, baina ja pandemiarekin egoera are gehiago larriagotu egin da, badaude kubritu gabe dauden bakanteak, badaude lanaldi partzeletara kondenatuak egongo diren langile pila, ambulatorioetan bereziki. Izan ere, maiatzean ostegunero protestak egin dituzte eta adierazi dute egoera hobetu ezean mobilizazio gehiago etorriko direla. Izurriaren bueltan berriz erkidegoak arduratuko dira Europar Batasunean bidaiatzea ahalbidetuko duen ziurtagiri digital berdea herritarrei emateaz. Lurraldeen arteko osasun kontseiluan egindako bileran hala erabakitan. Osasun Ministerioak esan du, erkidegoen eskumenak errespetatzeko hartu dutela erabaki hori. Horrela, ez ustekorik ez bada, ziurtagiri digitala uztailaren batean jarriko dute indarrean. Txertoei dagokienez, Europar Batasunak milioika euroko isunak eskatu ditu AstraZeneca farmazia konpainiaren aurka COVID-19 aurkako txertoaren dosi kopuruaren inguruko akordioa urratzen jarraitzen badu. Hain zuzen ere, Europako batzordeko abokatuek eta estatuek egunean 10 euroko isuna eskatzen dute konpainiarentzat uztailaren bata baino lehen entregatu ez duen dosi bakoitzeko. Eta Nafarroara begira positiboak ia bikoiztu egin dira eta 100-tik gertu daude Josu Ganuza. Kaixo Nafarroatik koronavirusaren datuei helduta 96 gaixo berri zenbatu dituzte behin-behineko zenbaketaren arabera hemen Foru Erkidegoan eta datua konfirmatuko balitz aurreko astearekiko igoera 9%koa litzateke. Bestalde, txertuari dagokionez, 132.000 nafarrek jaso dute dagoeneko txertuaren bigarren dosia, edo bestela esan da, egin dute immunizatze prozesua osatu. Azkenik, bihartik aurrera neurri murriztaileak malgutuko ditu Foru Gobernuak eta tartean ostalaritzan gaueko 11 arte irekitzea baimendu du ostalaritzaren barne kaldeetan, naiz eta jende kopurua orainik 130%koa izango den taberna eta jatetxeen barrukaldean. Kultura ikuskizunei dagokienez ere neurriak lausotu ditu Nafarroako Gobernuak eta gaueko 11 arte ere irekiera baimendu du kultur aretoetan eta jende kopurua handitu egin du 160%. Gauzak horrela, Hego Euskal Herrian 457 positibo kasu atzeman dituzte atzoko egunean, 10.387 test egin da. Hala intzidentzia tasa 104,3 aurkitzen da.
Enpresa arloan berriz, Azpeitiko Korrugados enpresaren bueltako ezbaiak bere horretan jarraitzen du alde batetik Azpeitiko udal gobernua, Euskal Herria Bilduko Nagore Alkorta buru duela, eta bestetik Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundia biak EAJak eta PSEek gidatutakoak. Enpresak lantegia berriro ireki nahi duela frogatzen duen idatzizko dokumentazioen bueltan, harrotu dira hautsak gauzak ala, Bilboko herritarrei galdetu diegu auziaz. Azken aldian, Jaurlaritzak izandako jokabide eta ekintzetaz asko hitz egin da. Besteak beste, Ernai Gazte antolakundea gorroto delitua egoitzita salatu du Jaurlaritzak. Gainera, desokupa enpresarekin Ertzaintzak Abadinoko etxegabetzean kolaboratu izana kritikatu zaio baita. Eta azkenik, Azpeitian Korrugados enpresaren inguruko espekulazioek gobernuaren eta EH Bilduren arteko tirabirak albiste bihurtu dira. Horregatik, kalera atera gara eta jendeari galdetu diogu azken asteotako gatazken inguruan. Ez dela organizatzen behar den moduz. Askotan galtzen dira dokumento hauek edo ez dago komunikazioa udaltzainarekin eta horrela ze. Erraz ez da, ez dakit nola konpon daiteke arazo hori. Hala ere, partidu politiko desberdinen artean adostasunak lortzea posible ikusten dute herritarrek. Situazio honekin garantizatu da behar dutela lan egin. Bestela, COVID-a etortzen da eta dena kanpora doa. Bere lana guk ondo egotea da eta ados jarri behar dute gure interesak adosteko. Nafarroaren kasua desberdina dela uste duten galdetu diegu herritarrei, edo ean ere berdin dagoen gauza. Apurbet bai hobetoago doala. Ze evoluzio konstantean gaude. Ez dakit oso ondo, baina txarto egitea oso ez da erraza. Pandemiaren inguruko eta lan esparruko gatazken aurrean Eusko Jaurlaritzaren kudeak eta geroz eta gehiago ari da zalantzan jartzen. Bada gaztei eragiten dieten auzien kudeaketak ere, zer esana eman du azken egunetan besteak beste Eusko Jaurlaritzak fiskaltzari eskatu dio, aztertu dezala ea Ernai Gazte antolakundaren zenbait jokabide Ertzaintzaren aurkako gorroto delitu izan daitezkeen. Ekimen horri erantzunez agerraldea egin du gaur Donostian Gazte antolakundeak. Arabako Auzitegiko fiskaltzak Ernairen aurkako ikerketa abiatu du Ertzaintzaren aurkako ustezko gorroto delitu bat egotzita eta Gazte erakunda zabaldutako kartelak, pankartak eta mezuak zituen atestatua bidali du. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak eraman du gaia fiskaltzara. Josu Erkoreka sailburuaren ustez Ernai gorroto mezu zabaltzen ari da Ertzaintzaren aurkako pankart eta mezuekin. Aldiz EH Bildu eta Elkarrekin Podemosentzat ikerketa astakeria eta zentzugabekoa da. Ikerketa horren aurren Ernaiko kideak Donostian batu dira gaur eguerdian. Adirazi dute Erkorekak asteak daramatzala euren inguruan soilik hitz egiten. Argi dute beste behin pandemiaren kudeaketa negargarria albo batera utzi eta atentzia desbideratzeko helburuarekin egina dela. Jaurlaritzak lehen aldiz eramango du gorroto delitua fiskaltzara. Ernaiko kidei sinestezina iruditzen zaiei Gazte antolakundearen aurka egiteko eraman dutela azpimarratuz. Eta Ernairen hitzetan lotsagarria legegintzaldian pandemia garai honetan eta krisialdearen atarian horri begira aritzea eta gizarte osoa zirku horri begira jarri nahia. Gazte erakundaren ustez frogatu izan da polizia gehiagikeriak salatzea ezin dela gorroto delitua izan. Salatu dute gorroto delitua sektore zaurgarriak babesteko tresna juridikoa dela eta Ertzaintza ez dela inondik ere sektore zaurgarria. Kezkagarritzaio dute polizia gehiagikeria salatu eta polizia ereduaren inguruan hausnarketa eskatzen duena seinalatu eta kriminalizatzea. Gaineratu dute EAJari ez zaiola interesatzen azken aldien gazten larrialdi egoera mahai gaineratzeko kaletan egin duten lana. Enplegu duinak emantzipatziorako neurriak eta kalte psikologikoetarako baliabide publikoak aldarrikatzen ditu Gazte erakundeak. Horren aurrean kalera ateratzen diren gaztea jipoitu eta kriminalizatzen dituztela nabarmendu dute Gazte antolakundetik.
Bestaldetik Parisa begira nazioarteko gatazketako konponbide prozesuetatik atera daitezkeen irakaspenez jardun zuten atzo Frantziako Asamblean antolatutako jardunaldietan alde guztiekin hitz egiteko eta gizarte zibila inplikatzeko beharra azpimarratu zuten nazioarteko erakundeen rola aztertzarekin batera. Nazioarteko gatazkak eta horien konponbide prozesuak izan dituzte hizpide bi egunez Frantziako Asamblean etsaien artean hitz egin izenburupean. Euskal Herriko prozesua izan zuten mintzagai bestak beste eren egun egin zuten mahai inguruan non Josu Urrutiko etxeak hitza hartu zuen eta azpimarratu zuenez etsaiarekin bakeak egiteak ez du gatazkaren erabateko konponbidea esan nahi. Eta mintzatu da Emmanuel Macron Frantziako presidentea hizkuntza gutxituen irakaskuntzari buruz, molak legea hankamotz onartu eta gero. Murgiltze eredua babesteko gobernuari eta parlamentuari eskatu die, euskarazko, katalanezko edo bretoierazko eskolen ekimen pribatuak martxan jarraitzeko formulak aurki ditzatela. Murgiltze eredua molak legetik kanpo geratu ostean Emmanuel Macron Frantziako presidentea Facebook bidezko mezu batean mintzatu da. Frantziako gobernuari eta parlamentuari eskatu die bitartekoak ematea aniztasun linguistikoa bermatzeko irakaskuntzan. Dioenez Frantziako hizkuntzak altxor nazional bat dira eta murgiltze ereduaren alde hainbat eragilek egindako lana goraipatu du, sehaskak egindakoa besteak beste. Macronen mezua heldu da kontseiluak ebatzi ondoren hezkuntzako murgiltze eredua konstituzioaren aurkakoa dela. Molak legetik kanpo gelditu da murgiltze eredua eta Macronek sinatu egin zuen aldaketak egiteko aukerei atea itxiz. Ikastetxeen etorkizunera begira dakarren segurtasun faltaren aurrean Macroni erantzun diote Ipar Euskal Herriko eragileek. Esandakoa betetzeko bermerik ez dagoela azpimarratu dute. Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune elkargoko lehendakariak adierazi du Frantziako presidentearen mezuak lasaigarria izan nahi duela, baina ez duela ezer bermatzen. Ildo beretik Peio Jorajuria sehaskako lehendakariak hitzez gain ekintzak behar direla azpimarratu du. Beraiek sortu duten krisia konpondu behar dute orain, dio, eta larun baterako deitu den mobilizazioan parte hartzera dei egin du. Inoiz baino beharrezkoa da gure haserrea ikus dezaten, gaineratu du. Larun batean hizkuntza gutxituak dituzten Frantziako estatuaren mendeko lurralde guztietan antolatuko dituzte protestak. Baionan deitu dute mobilizaziora Ipar Euskal Herriko eragileek euskarazko irakaskuntza bultzatzeko. Bestaldetik aldi baterak luzatzea onartuko dute ere. Eta Katalunian Pere Aragonez Generalitateko presidente denetik lehen elkarrizketa eman du Kataluniako telebista publikoan. Pedro Sánchez Espainiar presidenteari eskatu dio, gatazka politikoa konpontzea legedian gelditzen zaizkion bi urte hauetan. Autodeterminazio erreferenduma eta amnistia aldarrikatu ditu gainera Aragonesek. Datozen hilabeteetara begira berriz, Kataluniako egoera desblokeatzeko proposamena egitea galdegin du. Aquests 2 anys l'independentisme hem d'aprofitar aquesta oportunitat per la nostra capacitat d'incidència que també tenim en el Congrés dels Diputats per actuar de forma conjunta per pressionar el govern de l'Estat. Perquè davant de la dreta espanyola i del feixisme han de veure els demòcrates espanyols que si volen en sortir-se'n han d'anar de la mà de l'independentisme català i que només a través de la democràcia i només a través d'un referèndum pot haver una solució en aquest conflicte polític. Per tant, hem d'aprofitar aquests 2 anys. Ostera, Espainiako presidente Pedro Sánchezek badu auzitegi gorenaren erantzuna. Kataluniako buruzagi politikoak espetxeratu zituen auzitegia, haiei indultua ematearen aurka agertu da, aurrez aurre fiskaltzak egin bezala. Badagai horri heldu dio gaur Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Ikuste dut erabaki politiko bat dela, eta erabaki politiko honek adierazten duela ere garaian politika egiteko modu batek porrot egin zuela. Eta zentzu horretan ikustu dut porrot hori bada 155. artikulua ezartzea provokatu egin zutenena, baita ezarri egin zutenena eta baita justifikatu egin zutenena edo babesa eman zietenena. Bestetik ere, nik uste dut momentu honetan 40 urtetan zehar Espainiako gobernu ezberdinek aditzera eman dituzten barkamen guztiak kontutan hartu ezkero hauek justifikatuenen artean egongo liratekeela, azken batean etorkizunera begira elkarrizketan oinarritutako bizikidetza bati begiratzen dietelako.
Eta Kolonbiara begira, Maria Fernanda Padillarekin konexioa egin dugu kolpez kolpe saioan. Con base en la historia de Colombia nos encontramos ante una movilización masiva. Desde 1977 no se tiene en las cuentas un paro nacional tan grande como el que estamos viendo ahorita. En ese entonces, en 1977, Colombia acababa de salir del Frente Nacional. El Frente Nacional fue este momento en el que los partidos tradicionales, conservadores y liberales que estaban en ese entonces se turnaron el poder. Ahorita lo que estamos viendo es un despertar colectivo, un despertar de las personas que están diciendo estamos cansadas de todo lo que ha ocurrido durante estos últimos años. Vemos unas personas hastiadas de este gobierno, hastiadas de su proyecto político, de la muerte y de la guerra, pero además vemos una movilización que está en la búsqueda de nuevos liderazgos que sean capaces de asumir la transformación de este país. Esta movilización entonces está siendo liderada además por la ciudadanía, no hay vocerías de partidos tradicionales, no hay vocerías por parte de las organizaciones sociales que están dentro del Comité Nacional del Paro. Hemos visto que es espontánea, hemos visto que es la gente desde sus barrios organizándose, desde sus territorios organizándose y pidiendo un cambio. El presidente Iván Duque tiene en sus manos la posibilidad de reconducir esta situación, de poder sentarse a dialogar con las personas que están movilizándose en todo el país. Sin embargo, varios sectores políticos, sociales y populares han insistido que esto no se va a lograr hasta que él no desista de la represión de la fuerza pública en todo el país. La represión en este casi mes de movilizaciones ha sido muy violenta, arrancando por el uso de armas no letales, como le llama la Policía Nacional, contra los manifestantes. Lo que hemos visto en las calles es un uso desmedido de la fuerza. Hasta hace unos días se manejaba una cifra de más de 300 personas dadas por desaparecidas en el marco del paro nacional. En cuanto a las denuncias de violencia policial y de violencia de la fuerza pública, la organización, la ONG Temblores, que participa junto a otras organizaciones de derechos humanos en la veeduría de las movilizaciones sociales, tiene aproximadamente contabilizadas 2.300 agresiones por parte de la fuerza pública. Unas 300 son violencia física. Alrededor de 18 mujeres han sufrido violencia sexual y han ocurrido 43 homicidios en el marco del paro nacional. Esto junto a otras cifras alarmantes, y cabe resaltar que hay un subregistro de estas violencias que se presentan todos los días cuando hay movilizaciones. Nazioarteko gaiekin jarraiki, Hamas eta Israelen arteko bilera izango da datorren astean, Kairon Oian Larrañaga. Suetena sendotzeko lehen bilera egingo dute datorren astean Israelgo eta Hamaseko ordezkariek. Suetena Egiptok bideratu zuen eta lehen bilera bertako hiriburuan Kairon egingo dute. Besteak beste, Gazaren berreraikuntzari buruz edo alde bateko eta besteko presoak trukatzeari buruz hitz egitea espero da. Israelen aldetik Gabi Ashkenazi atzerri ministroa izango da, Estatu Zionistaren delegaritzako burua. Israelgo armadaren irratik atean adirazi duenez, datorren aste hasieran joango da Kairora aurrekaririk ez duen bilera honetan parte hartzeko. Hamasen aldetik mugimenduaren buruzagi politikoak Ismail Haniyefek adirazi du datozen egunotan joango dela Kairora Israelekin adostutako suetena egonkortzeari buruz hitz egiteko. Israelen azken erasoaldiak gutxienez 252 hildako eragin ditu Gazan eta proportzionaltasun printzipioak bete dituen ala ez. Bereziki nabarmendu du ez dutela jaso Israelek erasotutako eraikinak helburu militarrekin erabiliak izaten ari zirela baieztatzen duen frogarik. Eta gurera bueltan Nafarroa berriz altxak 1521 Iruñeko matxinadaren gertakari historikoa hartu du, egun foru erkidegoa den lurraldearen buru jabetza aldarrikatzeko. Joseba Konpains plataformako kidea Nafarroa gaurko lan taldearekin izan da dinamikaren nondik norakoak azaltzeko.
Mendien artean dakusate guzkia, egun berri baten lehenengo argiak. Nafarroa, agian gertakari ezagunagoak direla, 1512an emandako gertakariak, ez? Nafarroaren konkista, erresuma zenaren okupazioa, ez? Gaztelako instituzioak onerak hartzen dituzte, errege ordeak eta beste, eta hasieratik okupazio horren aurka egiten dute Nafarroa. Orduan, 1521an onera dator, ez guk nolabait gaur egunera ekarri nahi izan duguna izan da noaingo bataila, ematen dela 1521ko ekainan, eta jakinda zera Piriniotatik bestalde Nafarroako armada Frantziarekin bazetorrela, herri matxinada ugari ematen dira Nafarroako plaza ezberdinetan. Agian ezagunena izaten da bada Iruñekoa, Inigo Loyolakoa, baina ondo dakigu eta dokumentatua dago herri matxinadak eman zirela Gaztelarren aurka, Lizarran, Tuteran, Lesakan, eta lortu zuten berreskuratzea Nafarroaren burujabetza eta erresuma independiente izaera hori aste batzutarako bada ere. Hain zuzen ere, noaingo bataila ekainaren 30ean ematen denera. Guretzat izaera errebelde hori Nafar gizartearen parte ere bada, ez? Eta 11 erakusleio ezberdin izan ditu. Gure ekimenak, nahiz eta gaur egunera ekarri nahi izan dituen 500 urte duela gertatu ziren gertakari batzuk aurrera begiratzen du. Nahi du aldarrikatu burujabetza ez bakarrik duela 500 urte galdu genuelako edo erresuma burujabe bat izan genuelako, hori guretzat nolabaiteko palanka da. Baina guk nahi dugu berreskuratu burujabetza Nafarroan 21. mendean, Nafarroako 21. mendeko gizarte honek dituen erronkei aurre egiteko ezinbesteko lana bestelako guretzat. Jarraian Unbela izeneko proiektu berri batekin gatoz duela 2 hilabete eratu zuten Itziar Amestoi eta Nora Ziarsolok gorputza eta sexualitatea euskaraz lantzeko asmoz. Pasaden asteburuan inguruko ekimenekin lehen jardunaldi bat ospatu zuten eta Udane Arbeo kazetaria beraiekin izan da. Unbela gorputza eta sexualitatearen lanketarako sortu berri den ekimenen elkargunea da. Gorputzaren eta sexualitatearen lanketari euskaraz eta euskaratik heltzeko helburarekin honetan dabiltzan emakumeen ekimenak ezagutarazteko asmoa dute. Biok ibili gara esparru honetan, gorputzaren eta sexualitatean inguruko esplorazio honetan, eta ni ere azken 5 urtetatik edo ja profesionalki ere bai, aritzen naiz, eta bide guzti hortan joan gara konturatzen ere bai, bakarrik bakardadean lan hau egiteak badaukala erronka puntu potentea, baina horrez gain ere bai, hemen Euskal Herrian eta beste ze proiektu egongo ziren hausnarketa horretan, galdera horretan, eta ere konturatzen zenbat joaten garen kanpora horrelako lanak egitera, kanpora zen dut Euskal Herritik kanpora, eta ara joaten garen enean ditugula erreferenteak gai hauetan eta gainera ere hizkuntzaren kontua. Kanpoan egiten ditugun enean, ere bai erdaraz eta hona itzultzerakoan hortik jarraitzeko inertzia hori. Horren esan genuen ze polita izango litzaken espazio bat sortzea honetan gabiltzan artean ezagutzeko lehenbailen eta gero hortik ere hausnarketa kolektiboa egiteko euskararen inguruan, gai honetan topatzen ditugun zailtasunen inguruan edo bakoitzaren lanetatik abiatuta ere ze gauza amankomun ahalko ziren egin. Unbelaren helburuetako bat da biztaraztea hemen inguruan gorputza eta sexualitatearen lanketa dauden emakumeak eta horretarako lehen pausu bezala egin izan duguna da antolatu online jardunaldi batzuk.
14 ekimen bildu izan ditugu inguruan dauden lanketa hauekin, eta lehenengo topaketa antolatu genuen, 14 ekimen hauek ezagutarazteko eta sarea sortzen hasteko. Hortan lanketa horretan dabiltzan emakumeak eta lanketa horietan interesa daukaten emakumeen arteko sarea sortzen hasteko lehenengo proposamena zen egin ditugun online jardunaldiak. Nolabait, lehenengo topaketa honek ere jarraibidea badauka, zabali jarraitzen du, eta oraindik ekainaren 15 arte dago aukera norbaitek gehitu nahi baldin badu unbelan sartzeko eta ezagutzeko sakonean 14 ekimen hauek. Orduan antolatu ditugu jardunaldiak, egun bakoitzean gai baten inguruko proiektu horiek ezagutzera emateko. Eta oso harrera polita eta gozoa izan duelaren sentsazioa dugu. Norak azaltzen zuen bezala parte hartu duten emakumeekin oso erresa izan da, eta osterara izena eman duten emakumeen aldetik eskertza ikaragarri handia jaso dugu. Ostera, 124 urte bete ditu Dracula kondeak Bram Stoker idazle irlandarraren pertsonaiak hain zuzen, jarraian minutu batean. I am Dracula. A moment ago, I stumbled upon a most amazing phenomenon. Something so incredible, I mistrust my own judgment. Look. Dracula. The very mention of the name brings to mind things so evil, so fantastic, so degrading. You wonder if it isn't all a dream, a nightmare. No, this is no dream. This is Dracula. The original terrifying story of a maniac and a man who lived after death. Joan den martxoaren 20an abiatu eta Euskal Herriko hamarnaka herri, diaspora, Reoko kartzela edota herrialde katalanak bisitatu ondotik, egurrezko kutxa agurtzeko hitzorduan izango da larun batean Urruñan. Azkaindarrek murgiltze sistemaren aldeko mobilizaziora eramango dute gainera, Baionan izango den manifestaziora izan ere. Eta guzti honekin bukaera emango diogu gaurko albistegiari, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian. Ondo izan eta bihar arte. Baionatik segurara, de Castelutik Diemara, eskurik esku kutxaren baita herri gara. Egin adina egiteke, baina ekin ez lor daiteke. Elkartu eta benetako loturak sortzen dituzten ekintzaz beteta dago egunerokoa. Kaixo, Vicente, zer daukazu hor? Hementxe dakot, erretratuak. Profesionalei zein adineko pertsonei, proposatu genien azaleko elektromiograma batean parte hartzea estimulu batek sortzen dituen muskulu mugimenduak erregistratzeko. Oso gaztea, Uhin hauek haien irribarreak erakusten dituzte. Bihotzetik zaintzen duzunean, emozioak ikusi egin daitezke. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gigandean ezin dut. Imagigatzen? Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin. Gigarik gabe etzarela geratuko jakitearen lasaitasuna. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. 500 megako internet wifi meshekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Garagarria da.
Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari lehio erekiko diogu hementxe Hamaika Telebistan, eta horretarako gurekin daukagu Euskal Herriko